Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herriz Herri programara. Gaur kontan, Bintza Labaienera etorri gara, Malerrekako baiaran kokatua dagoena. Bere biztanleri kopurua 200 inguruan dago, eta herri txikia izanik ere, herri bizia dela erraten dute. Gaur, herria ezagutzeko eta biztanleekin solasteko aukera izanen dugu. Beraz, herriaz pixkat gehiago jakin nahi baduzue, zatozte gurekin. Udaletxea Azpira hurbildu gara eta bertan Jon Etxearekin topatu gara. Kaixo Jon, zer moduz? Bai, ongi eta zo. Ongi. Bueno, konta iguzu, noizik zara Bintza Labaieneko alkate? Hau ja bigarren legealdia da. Lehenbiziko sartu ginen garaian, sartu ginen komision gestora edo batzorde kudeatzaile bezala. Udalik etzagolako eta han hasi eta gero legealdi bat bete ginen eta hau ja bigarrena. Bueno, konta iguzu, nun kokatzen da Bintza Labaien? Hau Malerrekako goialdeko herri txiki bat da, Saldia eta Eratxun eta Ezkurrarekin batean. Garai batean Malerreka talde hori osatu arte basaburu txiki bazala zen hau. Eta gero bestaldera, mendi horien bestaldera, basaburu handia antzagon eta berez, historikoki, seguraski ere harreman gehiago izan dugu gora, bera baino. Bai momentuz mankomunitate eta zerbitzuak gortik dira eta hola ibiltzen gara. Duela urtea honditz aldatu zen hori? Bai, ja urte batzuk badire mankomunitatea gure sorturik, zaborran asuntua eta hasi zen garaian eta nola bat elkartu hartzen eta norberak bakarrik ere ez du almenik holako lan horietan sartzeko, orduan elkar lana bilatu behar da eta hola osatutako baiara edo baiara berri bat hola tipo hortan. Bintza Labaienek zenbat biztanle ditu gutxi gora bera? Orain 250 tipo hortan ibiliko da erroldatuak daudenak. Eta azken urtetan jaitsiera handitzen abaritu da? Bai, azken, ez dakit, 25 urtean igual 100 biztanle gutxi izanen da, bai. Uste duzu harremana estua duela lanarekin, urruti dagoelako bertzerrietatik, zeintzuk dira arrazoiak zure ustez? Ez dakit, urruti ere ez nuke esango gaurko bizimodun urruti gaudenik, baina lantokik aparte daude Iruña aldera, edo Irun aldera, edo Bostiritan, edo mugitu behar da, eta lan horrek berak azkenako mugitu arazten zaitu, eta ateratzen baldin bat zara, lanetik gertu izateko, edo kokatzen zara, eta hori da. Hori alare horrean hautaketa bat da, nahiz eta kanpo lan izan herrien ere bizi diteke gaur egon lasai asko. Hala ere herrian zerbitzu asko dago larrango zenuke? Zerbitzuk gero eta gutxo daude, ja dendak ere azkeneko dendari itxi zen, eta biostatu eta oinik badaude, baina osasun etxe edo medikoa etortzen da egunero, eta zerbitzuk gero eta murritzago, lehenago bazen aroztegi bat, baina ez dago, gero eta gutxiago, zerbitzu gutxiago. Eta gazteak herrian gelditzen direla errango zenuke edo joera dute bertze herriko eskorragotara mugitzeko? Bez, oain egiarren azken aldira gazte horiek bertan gelditzeko nik uste autu egin dutela. Duela gutxi arte Bintza Labaienek bazuen bere eskola? Bai, hori joan den aurreko kursun itxi zen. Berez oraindik jarraitzeko modua bazuten, baina guratsuk eta azkena ikusten hori. Ez bazen orain erosio itxiko zela, eta orduan beurek indak hautaketa hori izan zen, Donestebeko eskolara edo pasatzea, eta hola izan da horko prozesu ere. Erranduzu bertze udalekin, bertzerriekin lanean aitzen zaretela udal bezala, ze herrirekin edo udalekin daukazue harremana? Hemen batez ere Urrozekin dugu guk harremana, horren eurtzako eremu hori bien lurretan dago, eta orduan horrek eremu horrek elkarlan bat sortzen digu eta hor elkarrekin egiten du lana desente bai.
Eta zaborrak lehen aipatu dituzu, ura, pixka azalduko diguzu nola funtzionatzen duen horrek Benditzala Baianen? Ura bertan dugu, gure iturrik eta gure deposituk eta banaketak eta denak gure gain dira. Zaborrak, zaborra ja, Malerrekako mankomunitateen barnen hortik gestionatzen ditugu eta, momentuz eta gero ere ala beharko dizan, bakarka ezinezko lanati jarri txiki bientzat. Urak eta horiek oraindik ere, eta horiekin jarraitzen da bai. Eta Basaburuarekin baduzen nolabaiteko harremanik? Orain ez hainbeste. Nik uste lehenago berez bazala gehiago, ez dakit behar bada Basaburu izena horrek berak ere zanen zuen zer ikusi igual hortan, eta mendi eta oianakin eta mugak hor ditugu, eta hartzantza eta pasoko bideoietan beti harremana izango zen. Orain ja ez da hainbeste, nik uste dugula hemen ingurun gehiago dugula lehen baina. Eta nekazaria hunditzal dago inguru hauetan? Ez, nekazaritzare ja aida murrizten. Oraindik, naizta kanpun lana izan, beti zerbait jazien da badu zerbait etxetan, eta orduan oainik ere jarraitzen dugu, baina hortatik propio bizi denik gutxi da. Bai. Hemen turismoa sustatzen da, mugimendua badago etxe ruralekin, tabernekin? Bai, landetxe bat edo beste badaude, eta gero albergiare badago, eta albergiare asko mugitzen da, umeek ere eskolatatik, eta bestela mendien ibiltzen dienak, eta bada, alde hortatik bada mugimentua bai. Herriko etxean duzu gainera, zuendako garrantzitsua zen honek irautea eta bizitza ematea? Nik uste hori herriko etxean hori herri horietako denatako ohitura bat zela, herriko ostatu edo herriko etxe horiek beti izan dute beren ostatu eta beren funtzio hori eta elkartzeko hori. Hemengo hau ja badago urte desente alberge bezalako lana hartu zuna eta hori segitzen duna, baina nik uste herriko ostatu horiek beti izan dutela funtzio hori. Hala ere, errango zenuke oraindik ere Benditzala Baien ezkutuan dagoen herri bat dela edo turistikoki zabaldua dena errango zenuke dela? Ez dakit, nik uste gaur egun nahiko edatua ere badela, ez dakit informazio asko ere badago orain eta nahi dunak, eta gero ez gauda haino urruti ere, erran nahi dute Donestebetik edo ez dakit Leitzatik edo hortartien hor gaude eta Baztanare bai, eta nik uste denak eskura gauden herriak garela. Eta ezagutzaren nik uste informazio asko dago. Urtean, gutxi gora bera, zenbateko aurrekontu edukitzen duzu herrirako? Ez dakit 300.000 euro tipo hortako aurrekontua izaten da bai. Eta 6 urte daramazkizu dagoeneko alkate bezala, zer egin duzu azken 6 urte hauetan? Atzen dure, egiten dire, baina hemen mantenimentu lan asko dago, bide pile bat dago, kilometro asko, eta tartien tokatu dire emergentzi batzuk ere euritengatik eta bide mozketak eta ere berriz berritu beharrak eta argiteria azken urte honetan ere berritu ginen modu efiziente gotein egiteko, kontsumo txikioko argiteri bat jarriz eta eskola eta ostatutako eta teilatuk eta berritu eta beti bada zerbait segitzeko nahi izan ezke bain epin badago non lotua. Erraten da, herri txikitako alkatea izatea ez dela lan erresa, herriarekin kontaktuan zaudelako etengabe eta denendako ezagun zarelako, zu nola bizitu duzu esperientzia hori? Bai, hori da, behar bada herri handio horietan, pixko bat igual aparte xo zaude, baina hemen errena dagona elkarrekin egon behar duzu, eta edozein arazo deli zure gana da, eta zerotik alde modu delik ere bai, eta hurbiltasun hori badu, gauz batzuteko gona izaleik, baina beste batzuteko, igual, ez dakit, kompromisua edo ez dakit nola esan ere. Baina herri txikia izan ere lan handitz ematen duela errango zenuke alkatetzak? Bai, egon behar baduzu denen asko mugitu behar da, hori egia da. Badago gainera herrian bertaz gain mugitu behar duzu mankomunitatetan dela, zegatik baduzu zaborran arazoa dela, edo gizarte zerbitzetukoa dela, edo euskara dela, edo hainbat atal badaude eta deneri pixkot segitu behar badizu, mugitzea tokatzen da, hori hola da. Eta normalean halako gauzak egiteko Malerrekako bertzerriekin harremanetan egoten zarete? Bai, hor mankomunitateen barnein hor gaude 13 herri,
Donezte betik hasita hemen Saldisaino, handik hasita Eratsunaino, eta gero Bertizarana eta Zunbila. Hor elkartzen gara, ia astero edo bi astetik behin kontu bat ezpada bestigin beti bada zerbait. Eta urte luzez espero duzu alkate bezala jarraitzia? Ez dakit, lehialdi hau bete ezkero behin gero ikusiko da, baina hau nola ala bete eta... Eta aldean egiten duzuelan, zu bakarrik daukazu ardura guztia edo baituzu herrian laguntzaileak? Ez, beste zinegotzik ere, ni kanpora eta mankomunitatein eta kontu horietan ibiltzen ez gehien bat, baina gero hemen herrian bertan ere izaten da konturik sozainekin egon beharrak edo bidiak edo zerbait ere ondatzen baldin bada kontu eraman eta gero hemen herri horietan ez gara hortara gaudenak, kanpun beste lan batetik bizi gara, orduan lanean zaren denboran ere falta zahelik, beti norbait behar da, ez dakiten bat heldu dela mendia ikustera edo ez dakit zertara, beti norbait behar duzu harrera egiteko ere. Errango zenuke herrian bizitzea batez ere neguan halako herri txiki batean gogorra dela? Nik ez dut sumatzen beti bizitu naiz eta hori, baina bai izan daiteke berak fizikoki edo orduan eguraldik berak ere iluna gundia eta pixkota apartexo gaude, jende gutxi gara, igual horrek eman lezake sensazio bat behar bada urrutasunena edo bakarda dena, baina ez dut nik olakorik. Hala ere herri girua dagoela errango zenuke? Bai, beti, ez gara jende askorik, baina beti elkarrekin topo egin, da alba da egon eta zerbaitan laguntzen lagundu, eta nik uste txikitasun horrek ere badula bere gauzonak ere baditula. Bukatze aldera, Beintza Labaien ez dire beti elkarrekin egon, ezta? Ez dakit historikoki nola izan den seguro ere, baina hor badire erranerak edo historiok Eliza bere garaian hor bi auzun erdien egiten hasi zirela eta hemen beintzatarrak gauez joan eta harriak eta egiten zuten urratotonat ekartzen zutela eta ez dakit Eliza hemen kokatua dago, baina nik uste erranerak edo historio txiki batzuk izango direla hola aipatzen direnak. Badago pike-pixke batetik bertzera? Ez dut uste, nik uste nahiko ongi moldatzen dela, beti izaten alda zerbait, baina ez halako jerrik bainipinez. Eta kitzeko nola definituko zenuke Beintza Labaien? Ez dakit, nola... Zuretako zer da? Niretako nire leku hau da. Ni hemen sortu naiz edo hemen bizitu naiz beti eta ez dakit, hau da niretako nire lekua. Mila esker Jon eta ikusiko gara bertze bat arte. Ederki, esker mila zuri bai. Beintzako aterpetxera hurbildu gara eta bertako arduradunak ere ekin gaude. Mikel, zer moduz? Txalde hono, gaur ederki, holako atxalde politakin, dudi gabe disfrutatzen, lasai. Gaur kontan gainera, zuk egingo diguzu bisita gidatu txiki bat. Orduan, lekutxo batzuk erakutsiko diguzu Beintza Labaienen ez dela? Bai, aterpetxea etortzen diren taldekin, herritik bisita labur bat egiten dugu. Aterpetxea hemen dugu, baita ere herriko etxea da, eraikuntzaren bitxikeri bat, goian udaletxea, erdian ostatua eta beitikoa, garai batean herriko eskola izandakoa, orain aterpetxea da. Eta hortzen, hemen hasten gara gure bisitakin. Bai. Orduan aterpetxeko arduraduna zara duela zenbat urte? Ja, 30 urte, saltoa egin nuen, ona probatzera etorri eta probatzen, 30 urte. Bai. Eta oraindik ez zara herria erakustez aspertu? Ez, zeren, bisita zuzena egiten dugu, jendearen sensibilidadea edo galderak edo, azkenean bisita bakotxa ezberdina da. Ez dago hola gauza bat finkoa edo grabatua, ez. Eta herri txikia izan arren, badu zer erakutsi ez, Beintza Labaienek? Bai, badu gauza honitze behar bada guretako oso arruntak, baina kanpotik helduen batentzat oso deigarriak eta interesgarriak. Ederki, eta nondik hasiko gara, Mikel? Hurbilduko gara honat, herrin ingurua ikusteko eta pixkat herria ulertzeko. Herria ulertzeko hasiko gara herrin ingurua ikusten. Ederki, bagoazen? Bai. Aterpearen ondotik ikusten diren bistak ikaragarriak dira eta konta iguzu pixkat honen historia?
Bueno, honen historia da, azkenian jendeari kontatzen digu, herri hau, Nafarroako mendialdean dago. Zoritxarrez, urtetan zehar bere populazioa kipituz joan da, baina zerbait utzi dugu. Eta zer utzi dugu, paisai eder bat, eta paisai eder honetan ikusten aldugu, garai batian autarkia edo bizi modu baten aztarnak. Hau da, paisaia antolatua dago, garai batean antolatua zegoen bezala. Eta zer ikusten dugu, goiko aldean adibidez, mendi larreak, orain ja, udat sartu gara eta hartalde batzuk ikusten dira goitian, horiek dira komunalak. Haien azpian, pagadia ikusten da, pagadi eder bat, baita ere komunala. Hortik, gure etxerako egurra ekartzen dugu, eta baita ere, herriatzako ere sos bat ere biltzen da. Gero ikusten dira, adibidez, iralekuak garai batean oso preziatuak, zer eta gure ardibordetan eta batzeko. Eta gero ja herriera hurbiltzen garela eta ikusten ditugu belaiak, ikusten ditugu bordak, eta orai gehiena belaia da, garai batean gehiena hartua zen. Zergatik, ezin zuten janaria kanpotik ekarri, hemen ekoiztu behar zuten dena eta hartua zen gure oinarrizko janaria. Eta hortik hasten gara, eta gainera jendeari planteatzen dugu, zer iruditzen zaizu falta dela hemen, eta normalian izaten da, ateratzen da erantzuna, zuhaitz mota bat falta dela, aritza. Aritza hemen oso kastigatua izan zen, zergatik gure etxetan aritza dagoelako. Gure etxeak egiteko, aritza erabiltzea. Garai batean ere trenbideak egiteko aritzakin egiten ziren trabiesak, eta orduan aritza izan da paisai honetan galtzaile nagusia. Eta hortik hasten gara, ja hori pixkate azalduz. Gainera orain momentu honetan aritza ongi ikusten da, leku batzutan belarra moztu berria, beste batzutan ja utzi daia zitzen, hazienda ezberdina, ardiak, biorrak, hortik hasten gara. Hau guretako oso arrunta dena, kanpotik heldu den batentzako da, ikaragarria. Errango zenuke gehiengoa oraindik ere landa eremutik bizi dela hemen? Ez, nolabait erraten aldugu, landa eremua dela osagarri bat. Gazte honi joaten da, egunero Donezte bera, Iruñara, kanpora lanera, baina gero mantentzen da etxeko esplotazioa, ardi batzuk, hartalde bat edo behor batzuk, eta hori etxeko osagarri bezala. Gaur egun nekazaritzatik bizidan bizpairu lau famili gehienez, gainontzekoendako osagarri bada. 30 urte daramazkizu hemen, mendian nabaritu duzu aldaketa handia, zentzu hortan? Bai, mendian ere bai, poliki-poliki oianak gero eta leku gehiago hartzen ari da. Garai batean igual mendibideak garbiagoa zeuden, mugimendu gehiago zegoelako. Eta gero beste aldaketa batzuk, badibez, zuhaitz zarren ustirapena gaztainondoak garai batean kimatzen ziren, lizarrak ere bai, gaur egun hori uzten ari da. Galtzen edo. Bai. Ederki, eta orain nora eramango gaituzu, Mikel? Bi gauza ikusiko dugu, bi bitxikeri, gure sinismenekin eta gure autarkia horrekin ere relazionatuta. Zoragarri, guazen ba. Aterpetxiko atera iritsi gara eta hemen ikusten dugu adar ederra hau, konta iguzu zein den honen historia? Bueno, pena, San Juan egunean etorri izan bagina, berritua ikusiko genuke. Elorri xurien adarra. Eta zer da elorri xuria? Hemengo sinismenean, elorri xuriak etxeak tximistetatik, ekaitzetatik babesten ditu. Eta horregatik, San Juan bezperako gauan, mendiragoaz, eta aizkorakin adar bat mozten dugu, eta zarra sutara bota, eta berria apatzen dugu zintzilikan gure etxen atarietan. Eta horrela, gure etxeak babesten ditugu. Normalean, herria elkartuta joaten zarete mendira edo familiaka antolatzen zarete? Familiaka jendia banatua ez dugu hola batzen gero bai, San Juan Xua bai egiten dugu elkarrekin, salto batzuk, bakotxak bere zehozer erretzen du, belar batzuk edo elorri xuriaren adarra, baina bai. Eta gero, bisita egiten dugunean, pixkat mendialdera hurbiltzen gara, eta han kontatzen dugu zein den arrazoia. Zeren, badago, gure sinismenean, arrazoia. Eta, behar bada mendian ikusten baldin baduzu elorri xuria, zuhaizka tipitxua da, borobila, eta normalean ondoan zuhaitz handiak sortzen dira, lizarrak, paguak, eta beti jendeari galdetzen diguzu ustez, tximista nun eroriko litzateke lehenago.
handiaren gainean edo txipituaren gainean? Handiaren gainean, hori da. Gizakiak 100 urtetan hori ikusi du naturan pasatzen dena, tximistak ez duela jotzen elorri xuria, lehenago beste batzu jotzen dituela, eta orduan gizakiok zer dugu gure etxea babestu beharra, gure etxea da, gure txokoa, gure xarmantasuna, orduan hori babesteko gure etxea babestu nahi dugu, eta hortarako naturan ikusten duguna hemen ere gauzatzen dugu, hori da. Arrazoi simplea, baina azkenean oinarrizkoa. Eta azken urtetan etxeren batean erori alda? Beira, erran behar dizuet. Ikusten duzu Eliza? Elizan jo zuen, eta kriston txikizu egin zuen. Gasa moztu zuen, kriston gaina fuga izan zen, dorrearen puxka bat ere hautsi zuen, nun baiten, Elizan ez dute hortan sinisten. Eta ez zuten elorri xuririk jarri, ez da? Ez zuten elorri xurik, hemen bai, eta etzen deus ere pasatu, eta ondoan dugu. Ederki, eta orain nora joango gara, Mikel? Orain, hasieran kontatu dugunari buruzko beste txoko bat ikustera. Garai bateko ogilabea. Guazen ba. Etxe tartera hurbildu gara eta arazi topatu dugun, konta iguzu Mikel, zer da hau? Bueno, pues hau da ogilabe bat. Gezurra ematen badu ere, garai batean herri honetan ogi egiten zen etxetan. Zergatik, lehen komentatu dugun arrazoiengatik, autarkia. Landa gehiena hartua zen bitartean, zenbait terrenotan, eguzkiak edarki berotzen zuen terreno txiki horietan, baita ere garia egiten zuen. Eta gero, etxetan ogi egiten zen. Hortarako agertzen zaigu hemengo labea. Labe honetan sua etxean egiten zen, barruan, eta gero, hau, ladrillo, gaur egun ladrillo refraktarioa ditzen dugun hori, ladrillo sendoarekin, berua mantentzen zen, eta gero ikusten duzuenez, estruktura bat eman zaio, alde batetik oinarri bat edo, eta gero, teilatu edo idor bat. Hemen kontatzen dutenez, uzta gainera oso eskasak izaten ziren, xoriek pikorra jaten zituztelako eta orduan kriston lana, baina beharra zegoen. Orduan ezin zen, garia kanpotik ekarri, garraiatzea izugarria zen, eta aldiz, herrian ogia izan nahi baldin bazuten, hala egiten zuten, eta garai batean iaia etxe gehienetan izaten zen ogilabea. Astean behin edo ogia egiten zuten, lana handia zen, eta gero batzutan auzoan banatu edo gordetzen zuten. Eta zergatik egiten da etxetik kanpo, etxeari lotuta baino etxetik kanpo? Bueno, hemen badago ja teoria bat, eta teoria dira, gaur egun hain famatua bihurtu den kanbio klimatiko, aldaketa klimatiko horrek ere baduela zeregina. Orain dela mende batzuk hemen bero alditxo bat izan zen, grado gutxi batzuk, baina nahikoa, garai batean ematen ez ziren gari uztak hemen bai ematen ziren, eta horrek bideratu zuen. Hau da, ogilabea berez, ez zegoen etxean egitura integratua, baizik eta etxea eta gero egin zen. Momentu horretan, baldintza klimatikoak ematen ziren gari uztak lortzeko. Hori da, arrazoia horregatik egiten da kanpoan eta ez dago etxean integratua. Etxe askotan ikusi daiteke oraindik labea edo gehienek dagoeneko kendu dute? Gehienetan zoritxarrez desagertu da. Kendu da, azkenean etxeko berrikuntzan edo barruan sua kendu dutelako eta azkenean gehienetan kendu dute, desmontatu dute, baina hau mantendu dute eta gainera edertu eta hemen dago. Gure altxorra, gure historiaren lekukotza. Eta errandi guzu, hemen labearen parean badagoela palmondo bat, eta palmondo horrek ere baduela bere historioa, ezta? Bai, bere historioa, gure eskualdeko, gure bailarako palmondo gehienek bezala, ezta azkenean zergatik dago hemen palmondo bat, ezta? Ez da hemen Zuhaitza. Hori lotzen dugu, nora joan zen hemen ez dagoen jendia, Ameriketara. Zergatik, batzutan, jende heldua baldin bada, kontatzen diogu, gure tradizioan herentzia sistema, premoarena eta horrek izan duen eragina, azkenean familia edo bat bakarrik gelditzen zela etxean eta gainontzekoak kanpora eta horietako asko Ameriketara, hartzai edo, Amerikak egitera. Eta asko gero ekartzen zuten oroigarri gisara, haien bizipenaren oroigarria, palmondoa edo etxea edertzen zuten edo.
eta hori du historia. Palmondo asko daude Bintzala Baienen? Bai, badira 5 pasei bat kontutan hartuta, herri hau altu xamar dagoela, ia 500 metrotan, bai, bada. Herriko xoko batzuk ikusi ditugu, badakigu mendiko batzuk ere erakusten dituzula, gaur ez dugu aukera izango, baina kanpokoak etorri nahi balin badute, non topatuko zaituzte? Bueno, pues herriko ostatuan, aterpetxean, antzen gara, eta herria bisitatzeaz gain, inguruko mendi eder hauetan barna ibiltzen gara, gure paseoak egiten, eta hemen gaude. Mila esker Mikel, eta espero dugu laster zuen berri edukitzea. Bai, zuei, mila esker. Gero arte. Bintzala Baieneko plazara hurbildu gara eta Itziar Mielgorekin gaude. Kaixo Itziar, zer moduz? Kaixo, ongi. Konta iguzu duela zenbat urte bizizara Bintzan? Orain dela ja 16-17 urte edo. Berez Bizkaitarra zarela errandi guzu, eta nola bukatu zenuen Bintzala Baienen bizitzen? Ni betiko ametsa izan dut baserrian bizitzea eta hasi nintzen Bizkaian begiratzen eta presioak eta oso garestia zen eta amenak itxunun. Astebururen batean etorri zinen, batek hitz egin zizun herri hontaz, edo pixkat pasiatzen topatu zenun zerbait izan zen? Kasualitatez, erditu nun amena lokoatzeko baserria eta hemen gelditu. Eta garai hartan, ideia zenun baserritik bizitza edo helbururekin etorri zinen Malerrekara? Baserrian bizitza eta gero ja lanen bat aurkitzea eta ez nuen hola idei, hola zehatz batekin etorri. Herri txiki batetik heldu zinen edo hiri batetik? Herri handia, bai, getxotik, bai. Eta aldaketa handia izan zen zuretzat? Niretako ez, espezialki, niri beti gustatu izan zait bizimodu hau. Nire amare baserrian jaioa zan eta beti izan dut inguruan bizimodua. Eta gero ez naiz oso irizalea, orduan oso ongi egokitu naiz ona. Erraten dute handitzetan urrutitik etorriz gero edo ez dela erresa herriaren parte izatea edo sentitzea. Zu sentitzen zara dagoeneko? Bai, ni sentitzen az, bai. Badakit ere ni baserri batetan bizi naiz 5 kilometrotara. Orduan ere herrian bertan ez dut bizitza asko egiten, ez? Beti nago hor amestian, txokoan. Eta hasiera batean bederen sentitzen zenun kanpokoa zinela edo hasieratik hartu zizuten gogotsu herrian? Gogotsu hartu zidaten herria. Lehenengo gauza zen, goratzen naz, zu berria zarela, eta karo, jende asko ezagutzen duzula, izenak ikasi beharra, gero kotxekin jende guztia agurtzen hola, eta nila kotxe bat ja ikustekin ja egiten nun hola, ez nekin hor zen, baina ja agurtuko dut. Bai, zen pixkota arraroa, ze guztiek ezagutzen zaituzte, baina zuk ez guztiei ez. Ordan poliki joan zara, Poliki. baina alare ongi etorria sentitu zarela errango zenuke? Bai, oso ongi, bai. Eta baserria hartu zenun, hemen euri asko egiten duen fama dago, hori zer moduz eraman duzu, eguraldia? Ongi, gainera azken urteotan gero eta lur gitxiago egiten dut, eta ongi, goratzen az lehen urtetan igual, pasatzen genitula 10 egunen baserritik atera ezinik ez, izotza eta zegoen, baina nik ongi eramaten dut hori. Eta kotxearekin kilometroak egin behar izatea beste lekutara mugitzeko? Hombre, aldaketa izan zen lan egiteko. Beti egon naz lanin zonaldean, edo Baztanen, edo orain Bertizen. Baina nik, karo, lehen Bizkaian beti transporte publikoan joten nintzen. Baina beti nuen ere 30 minutuko garraioa, orduan orain nik idatu beharra ez, baina bueno, ez naiz kesatzen. Bertizen lanean egitzen zara, baina hortaz aparte zurarekin ere lan egiten duzu, ez dala? Bai, taiatzen dut, lehengo taia tradizionala edo, argi zaiola, kutzaketa, eta gero gauza pixkot igual modernoagoak ere egiten ditut. Eta non jaso zenun horren jakintza? Bintzan izan zen edo Bizkaian? Bai, Bintzan, senarra taiatzen dut berak erakutsi zidan. Aha, eta zaila alda ikasteko prozesu hori? Niretako ez, erresa da. Bai, oso erresa niretako. Bai. Eta gero, egiten dituzuen material horiek non saltzen dituzue? Bertizko artizaudendan hor egiten dut lan, eta
hor saltzen ditut. Eta saiatu. Eta hortaz aparte baduzu ohitura joateko azoketara, bertzerrietara? Lehen bai, egon nintzen hori, 5 edo 6 urtez azokak egiten eta, baina hori dendatera zen eta nahiago izan nuen ja leku finko batetan egotea eta denda irekitzen. Artisautzatik bizitzea gogorra dela errango zenuke? Bai, oso gogorra. Nik ustez ezinezkoa hola soldatan Finko batekin. Bai. Ni dendagatik hori souvenirrak ere saltzen dire eta holako gauzengatik, baina taia berez gaur egunin oso zaila da bai. Erraten alda dendak eman dizula perspektiba zer saltzen den, zer gustatzen zaion jendeari gauzoiek ikusteko ere? Bai, eta ikasten duzu hori ez dakit, azkenean imanak eta jaberoak ere egiten ditut, bezeroen arabera ere dena deni beti nire artisautzaz beti txoko bat dut, erran nahi dut argi saioelak eta hori niretako oso garrantzitsua dira eta hori egiten jarraitzen dut ere. Eta baten batek bertitzera joan gabe zure produktuak ikusi nahi balin baditu, non daude ikusgai? Badaute Facebooka eta gero web horria, itziart.es. Itziart.es, oso ongi, nahi duenak badaki non topatu dezaken materiala. Eta zer errango zenuen dela herri hauen onena edo ederrena? Lasaitasuna, paisaia, hori da onena. Uste duzu hemen inguruak eta ongi zeintzen direla? Bai, oso ongi. Nik beti pentsatu izan dut abeltzainak daudelako. Bai somatzen dut nire haranean gero eta animali gitxiago daudela, orduan ja nabaritzen da oiana bere bidea hartzen duela, ez? Eta gero eta iratziaz da egiten eta hori bai nabaritzen da, bai. Eta zer da gehien faltan botatzen duzuna? Familia igual, ez duzula hainbertze ikusten, baina ni nahiago dut hemen bizitzea, Ni jala baingoa sentitzen naz. Hasiera batean familikoek sustua edo hartu zuten? Bai. Gainera nera izpak akitu du hemen ere bizitzen. Bai, hasi que ja gurasoa daude Bizkaian bakarrik. Konbentzitu egin zenuen hona etortzeko? Bai. Eta aldaketa hori hasieran sumatuko zenuen, baina poliki-poliki ere egokitzen joango zarete, ez? Bai. Normalean, behintzatik, nora joaten zara erosketak egitera, egunerokotasunerako? Doneste bera. Normal, noiz behinka Iruñara igual urtea, ez dakit, 3 aldiz edo, baina normalin beti Doneste ben. Eta udalari begira edo pixka gobernuari begira, ze berrikuntza uste duzu edo aldaketa egin beharko ziren herri txiki hauetan bizitzak mantendu daitezen? Hombre, zerbitzu gehiago, baina ere nik ere ulertzen duten hain gitxi garela, pasan urtean adiz eskola ere itxi izan, baina eske dire gauz batzuk ere ez dagoela ere udalaren eskun ikustez. Zaila da, herri giroa behintzat mantentzea hori garrantzitsua iruditzen zait, baina ja beste zerbitzu batzuk emotea zaila da. Eta urte hauetan, hemen pasa dituzun urte hauetan, berakada nabaritu duzu biztanleri aldetik? Bai, gitxiago igual bai. Dena den jende asko ere, naiz eta hemen bizi astebururu etortzen da. Orduan hori aldaketa dago herrian, ez? Jende gehiago ikusten da, aur gehiago, asteburutan igual 30 aur ikusten dituzu, ez? Orduan aldaketa dago, naiz eta eskola itxita egon aurrak badire, ez? Hori da etorkizuna ere azkenin. Eta hitz batez definitu beharko bazenu behintzala baien, nola definituko zenuke? Malerrikako herriri politena. Bai. Ederkitziar mila esker eta ikusiko gara behintzatik edo denezte betik. Bale, esker mila zuei. Gero arte. Aio. Behintzan egon gara eta Labaien aldera ere hurbildu gara, eta bertan Bengoarretxea etxera hurbildu gara. Kaixo, Juan, zer moduz? Txaldean, ongi. Bueno, konta iguzu, Juan, hemen sortu da zarazu? Bai, hemen txe bertan. Hemen, Labainen, eta itxi honetan, bai.
Eta bizitza guztian zehar hemen bizitu izan zara? Bai, lanean eta kanpoan tebili naiz, minua bizitu beti etxetik mugituz, bai. Eta noiz erabaki zenun zuk ere hemen pasa nahiko zenitula zure hurrengo urte guztiak? Bueno, azkenean denak eramaten dugu, gazte denbora izaten dugu, gazte denboran, bueno, kanpoan eta dena laino batean ibiltzen gara ez agaten den bezala, eta mantxo, pues, harinakin bezala, pues, pixko bat asentatu gala, pues, ja, hemendikan pixko bat edo bizi hemendik ateren itxe ingurutik. Nera bezaroan imaginatzen dut, Donezteben ikasiko zenula, gero ondotik lekaro zen, zein izan zen pixka zure traiektoria? Beintza Labaienen hasi zinen eskolan? Bai, Beintza Labaienen hasi nintzen eskolan, gero Donestea pasatu nintzen, eta ja, Elizondora FP mekanika atletikan egitera. Eta luze egiten alzitzaizun gazte denbora hortan autobusa hartu eta eskolako bidea? Ez, azken finean gustora. Eskolara minio gustago autobusan, nik uste lagunekin hori gustora autobusen bai. Oroitzapen polite bat duzu garai hartaz? Bai. Zu txiki zinela eskolan gutxi gora bera zenbat ikasle egonen zineten? Hemen Labainen? Bai. Ni hemen Labainetik joan nintzen, primero pagulitos ja Donestura itera. Aha. Eta baina egitatuk ez nahiz oroitzen minio gehinen kuadrilla. Bai. Garai hartan hemen eskola txikiendako bakarrik zagon? Bai. Eta ondotik mekanizado ikasi, eta segituen jarri zinen herrian lanian edo nola izan zen? Mekanizado ikasi nun, tornero bezala ditu nintzen urte bat pasa, ikusi nun etzelan iria. Gero, nun ilusioa kamionekin probatzeko, eta kamionekin egin nintzen, eta gero aurra adon lotua zen, egun guzia, goizin itxetik abitu eta gabazte hori, eta gero fabrikan, gero hasi nintzen fabrika batin, eta ja fabrikan denbora gehi banun itxin egoteko hori, itxin azinde pixko beti den izan dugu, eta ja goztiken ja, bandela 3 urte, ja manun saltua erabaki nun, hemen itxe ingurutikan bizitzeko, ez. Ogibide itxetikan ateratzeko. Eta zure ogibideak zertan datza, zehazki? Bueno, alde batetik batzugu, lur bastante hori, batzugu aldi batzuk, pixko lur horiek eta zoru horiek mantentzeko. Eta gero beste ogibide importantina nerea da, badut sagarren mintegi bat, sagarren duen mintegia. Eta zertan datza sagarren den mintegi horrek? Bueno, berezitasuna nerea da, nik sortzen duten sagar landaria da, basatia mendien bilo, sagar basatia, haziak entzen diot eta azitik sortzen dut. Ze diferentzia dugu gaurko eguneko sagarretatik, gaurko eguneko sagarrondoak adar batetik sortzen dute. Nik azitik sortzen dut. Eta gero txestatzen dituzten klaseak dire bestako hemengoak. Galtzen ari zen sagar mota hori? Bai, pixko bat hori da. Gaurko egunean kanpora baten gara erostera eta bestakoak ez diren mantentzen ari. Eta gutxi gora bera, gaur egun zenbat kilo atrakotuzu urtean? Ez, nik landaria saltzen dute. Landaria saltzen duzu. Eta zenbat landare gutxi gora bera? Bueno, landare kuadrilla sortzen dut. Nio da lan handia du sortzen, ez da besteak bezala landarea kanpoan sortu erosten dute, bere txestatu bakarrik, nik neronik sortzen dut. Orduan besteak baino kopuru txikigua, bai. Eta jendeak zer antzun eduki du zure landariarekiko? Eskertua egon da, erreixa izan da mugitzia? Gauz guztietan bezala, lehenbiziko urteak zure ueko egin bat duzu, zure lekua ezagutzera eman behar duzu, bide egin bat dago, horren araberera jendeak arruntongi, bai. Eta batez ere, zure erosleak zertarako erabiltzen dute zuaitz hauek? Etxerako konsumorako, gero saltzeko, edo sagardotegietarako? Batzu denetako. Sagardotegietarako, kantide handitan, etxe partikularetako, 4 sagardondo, urte guztiko sagardan nahi jutenak, edo zumo egiteko nahi jutenak, klase guztietatik. Eta hortaz aparte, haziendak ere badituzu? Bai. Ardiak erranduzu badituzula. Bai. Hemen komendatu digute lehenago ere bai, lur komunalak edo badaudela, dexente, horiek erabiltzen dituzu? Ez, nik sorutan ibiltzen dut. Badugu soro bastante eta sorutan, urte guztien sorutan. Eta esneak entzen diezu gero ardi horiei edo? Itxean gaztakiteko. Urte guztireko itxean gaztakiten jugu, eta ero, beste gazta batzuk ere bai, hola, eozin konpromisu dela edo favore pixkote emateko eta hola, nio etxerako gaztak bai. Ero bildotxak ere, etxean edo saltzeko? Ez, hori da saltzeko. Gero nik goizpen guzia dut, nahiz ardiak, lurrak, landare den ekologikoan. Zuretako garrantzitsua zen naturakin kontaktu hori edukitzia?
Bai, naturak, errespetatu, gaurko egunean, ibiltzen dire produktu asko, eta horiek ahon kaltegarria dire, eta pixko bat errespetatzeko bai. Zer da zuretako behintzak duen gauz berexina, ze erabaki zenuen behintzan gelditzea? Labainen hemen? Beintza Labainen, hori da. Ez dakit, nik zainak hemen jut, ez dakit, niretzat dena da. Badi, leku asko politiak, ingurua dena politia da, nik xarma hemen diot. Gero bakotxak, gure etxe inguruari dugun hori da, ez? Eta gazte handitz daudela errango zenuke? Badago gazte girua herrian zehar? Bai, badago gazte girua. Hola, baserritik bizi denez, herrian gelditzeko eta apustu indutenak eta bai, hori bai. Kanpoan lanean ari diren, herrian bizi direnak eta herrian girua batzen dutena bai. Zer botatzen duzu gehien faltan herri hontan? Faltan? Bai. Ostras, galdera, nik egiarrateko, ni lasaitasuna, nik ez dut hemen falta motatzen zentro komerzial, nik pake hori niretzat hori da, orduan faltan, alde horretatik ez dakit. Igual aur gehiago egotia eskertuko zenuke, edo gazteri gehiago egotia, edo nahikoa iduritzen ez dagoela. Bai, herri bezala, txikiko bezala asko, haidire pixkoat murrizten ez, jende adinekoa eta gazteak igual gero eta gutxio, gukelu umiak gutxek hartzitugu, eta ez, hori bai, pixkoat haidela pixkoat itxe gehiago, gero eta gehiago gutxak ez, omainiken benpin mantentzen da, ilusioa dago jendeak eta. Eta harremana dago etxe batetik bertzera? Bai. Harremana handia dugu, nizteak egotzien laguntzeko, edo belarretan bate bestere igual esku bainoan bota, pixko bat lehenoko itxura ez, trueke antzera edo pixko bat elkar lagundu edo, ez dakit, pixko. Eta bertzerriekin harremanik baduzue? Hola, harreman estu urrozekin, saldiasekin? Adintxuko jendeekin bai. Hori bai, harreman estu edo, elkar, igual tazik akustekin eta benpin gustora elkarrekin egon bai, hori bai. Errango zenuke erreistasuna daudela herrien gelditzeko? Etxea konpontzerako orduen, edo bizitza topatzeko orduen? Erreistasunak burokrazia dagoen bezala niretzat ez. Nik ikusi dutenakin ez. Oain, beste aldera, zuk herrian gelditzeko apustu egin bat baldin baduzun da, zuk nahi duzulako eta ez dependitu erakunde horiek laguntzen eman dizutelakoaz. Eta zuen etxean gehienak hemen gelditu zarete edo bakarretakoa zara Beintza Labainen gelditzea erabaki duzuna? Ez, gure etxean momentuan denak etxetik mugitzen gara, bai. Horrek pozgarri izanen da ere, familia bederen hemen inguruan ikustia. Guk egian etxean familia arrantoki molatzen gara eta ongi, bai. Indar bat azkenean ez, ongi eramate horrek, elkar lagundu eta, ekipo bat ez. Mila esker, espero du Juan zure proiektuak ere aintzinez segitzea eta ikusiko gara, nire hemen. Horizena, mila esker zueri. Gero arte. Beintza Labaieneko herria ezagutu dugu pixkat gehiago eta aukera izan dugu bertako alkate, herritar eta langileekin solasteko. Plazerra izan da herriko sekretuak jakin eta bertako xoko ederrak ikustea. Eta orain agurtzeko ordua iritsi zaigu. Mila esker gurekin egon zaretenei eta badakizue asteburu lasai bat edo egun pasa eder bat egiteko aukera bikaina duzuela Beintza Labaienen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.